bihar egun baten faltan Iruñerreko itzuli honen lider zara. Etapa erregina pasa dugu. Bihar errazena omen da, baina beti itzuli baten azkeneko eguna gauza asko opa diezazki duzke. Ze espero dezu biharko, baina lehen da bizi. Nola junda gaurko eguna? Bueno, gaurko eguna oso azkarra izan da. Denok genekin abanikoa egin zitzazkela bai Hektorren taldeak eta bai beste talde potente batzuk eta kostatu zaigu pixka bat hasieran, baina gero portua juna ala sentsazioak aurkitu ditut, egia da asko sufritu dutela momentu baten, baina gero karrera ataketara junda azkenengo kilometroetan eta atera zaigu azken atake hori, zaila izan da Hektor eta Enekoren erritmoa mantentzea, baina banekin beraiekin iritsiz gero liderra jartzen nintzela. Eta biharko etapari begiratuz, bai, perfilean ikusita errazena da, baina hemengo karreterak oso menditsuak dira, naiz eta profilean ez ikusi, eta badakigu bai haizea eta euriaren prebisioa dagoela, hasi que maiota defendatzera eta taldearekin jokatzea. Gaurkoan, Arradia eta Kirgilagoko jarraipen horretan, pixkat lasterketa jun zaizue, Alvarezek, Kanok, Terradak eta baita ere Ramirezek aurrera jo due, gero jetxieran mantendu duzue, Gari jo du, iritsia, gero zuek iritzazte Belasko hainen gora, oso larri bilizarete hori itzulia juten ari zelako. Bai, gaineratazio neukan talde txortan, baina ja larri zijoan bera metabolanten disputan dagoelako. Eta egia esan egonda momentu bat uste genula ja karrera junda zegoela, baina nire indarretan konfiatzen nuen eta azkenengo portuan gora errelebotara jungea eta harrapatu ditu 15 kilometro faltan edo horrela. Eta biharko azkeneko 25 kilometroiek eroak izan omengo dira, jetxe barra berrez ere horren dain, eta hortek aurrea Zirizako errepetxoa, Txauriko errepetxoa, Orkoiengoa, egaz bertan erabakizela lasterketa, ez da zaldi zuria urteko helmugari politena, baina baita ere zaiena kontrolatzeko oso zaila da eta oso bihurria dalako zerrera. Bai, aurrek urten, zuek esan zuen bezala hor erabak izan Vuelta Pamplona, eta badakigu zaila izango dela, segundu gutxitan gaude lehenengo lauak, eta badakigu zaila izango dela, baina nik uste indarnekoak ditu dela lidergoa mantentzeko. Zorionak eman eta sortean biharko. Mila esker.